Balorazio oso positiboa, ez? Gaurko kongresua lankidetza gara. Zeukan deia bezala interkooperazioa nahi genuelako balorean ipini, eta horretaz jardun dugu, ez? Lehenengo akordio ohikoak egin ditugu, gero batzorde iraunkorraren eta kontseilu orokorren deskarguan interkooperazioa berriro ipini dugu balorean, eta hor dauzkagun hainbat proiektu aipatu ditugu. Eta baita nik esango nuke gobernantzan egiten ari geran gaiak, edo batzorde iraunkorra eta kontseilu orokorren artean egiten ari geran erreflexioaren berri eman dugu ere, ezta? Zer gauzatero ze ondorietara heltzen gaituen eta batzen gaituen hori, Mondragon bezala batzen gaituen hori eta ezberdintzen gaituena zer den identifikatzeko. Ez da hor interkooperazioa eta berriro lankidetza uste ezinbesteko puntua dela. Nik uste mugarri garrantzitsua dela gaurkoa, ezagutza oinarri izan da Mondragon korporazioaren esperientziaren hasieratik. Ez 1993an lehenengo eskola sortu zanetik ezagutza formakuntza hasi zan, ez? Eta etorkizuneko Mondragon egin zenean 2016an ja esan zan dibizio bat sortu beharko zilitzatekela ezagutzaren inguruan, eta gaur ja hori onartu egin dugu gaurko kongresuak. 2017tik aurrera lanian ibili gara, hor gauden kooperatibak. 3 kooperatiba mota daude, alde batetik hezkuntza zentroak, Arizmendi, Txorierri eta Leartibai, gero unibertsitateko fakultatea, Goi Eskola Politeknikoa, enpresagintza eta UESI, eta gero zentro teknologikoak, Leartiker, Ikerlan, Lortek eta MIK. Zer aurkezten dugu gaur? Gaur aurkeztuko dugu estruktura berria eta zertarako etorkizunean proiektu komunak garatzeko eta horrela inpaktu sozioekonomiko handiagoa lortzeko danon artean. Alde batetik, gura dugu kooperatiba bakoitzaren posizionamientoa eta dimentsioa indartzea, eta gero bestaldetik dana batera proiektu ambiziosoagoak martxan jartzea, alde batetik Mondragonei beharrei erantzuteko, eta gero beste aldetik gizarte osoari beharrak hobeto erantzuteko. Azken bideoa aurkeztu duguna da beti zer gara, nor geran, gauzak azaltzen ditugu eta zer egiten dugun hainbeste ez dugu egiten, ez? Orduan bideoa prestatu dugu gainera egongo dana guztiontzat zer garen eta zer egiten dugun indarrean eta balorean ipintzen duguna, ez? Harrotasun puntu hori pixkat edukitzeko, harrotasun ona, guretzat egiten dugunaz jabetzeko, askotan ez dakigulako gure kooperatiba ezberdinetan ze altxor dauzkagun gordeta, ezta?